Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaur esperimento bat ikusiko dugu. Bideoan ikusten duzuena, emakume bat dabilela gurpil bateri buelta asko emuten. Gurpilak abiadura duenean, emakumea plataformara igotzen da. Eta errubeda birau egiten dau, eta neskak mugitu egiten da, ezebez egin gabe. Hau zergatik gertatzen da? Hau momentu angularragatik gertatzen da. Goazen arbelera. Bideoan efektu hau ikusten dugu. Lehendabizi emakume bat dugu gurpilari, abiadura ematen diona eta gero plataformara igotzen dana. Plataforman egiten dauena da errubeda biratu eta bera plataformagatik biratu egiten da. Hau esandakoa, momentu angularragatik da. Momentu angularra esan genezake dala, objektu batek daukon, mugitzeko joera edo indar hori, kentzeko indarra esan genezake dala. Momentu angularra, pisuangatik, pisuaren arabera da, zenbat eta pisua altuago izan, momentu angularra handiago izango da, gorputzak daukon abiadurangatik ere, edo, zentrotik dagoen, distantzia. Zentroa baldin badau, bere puntu inertzialean erdian baldin badau, edo puntu honetatik kanpora baldin badau. Azkenean gertatzen dana da, errubeda abiadura asko daramanez, eta neska ona gainera igotzen denean, errubedaren indarrak hortik atera nahi dau. Beraz, bera indarra kanpora bidali nahi du. Horregatik, biratzerakoan, berak indar hori kanpora bidaltzen dau, eta horregatik bera be bai biratu egiten da. Beraz, hau izan da dana. Mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu Jakindun.